Bergarako kandin 150 guztiak kalegorrian diogun bezala, gaur goizean jakinerazi die albiste ofizialki zuzendaritzako ordezkariek hain justu ere lantoki hauek bideragarriak ez direlakoan. Kandiko langileek nolabaiteko susmoa bazuten, azken urteak gogorrak izan baitira, baina albisteak gogor kolpatu ditu. Edozein kasutan diote ez dutela etxiko, gaur arratsaldean bertan ikusten duzuen manifestazio egin dute Bergarako kaleetan barna, itxieraren aurka eta deslokalizazioaren aurka ere bai, izan ere orain arte hemen egiten ziren garbigailuak, hemendik aurrera multinazionalak Txinan duen lantokian egingo baitituzte. Tentsio handiko uneak bizi izan dira gainera gaur goizean, hemen lantokiaren atarian albistea jaso eta gero. Horrelaxe, oihu eta irainen artean agurtu dute langileek Kandi Huber multinazionalaren giza baliabideen zuzendaria. Italiatik etorri da langileen ordezkariekin elkartzera. Han esan die Bergarako lantegia itxi egingo dutela. Gero langileek fabrika aurrean egina zuten konzentrazioan jakin dute berria. Gaur etorri da taldeko personaleko burua eta esan dozku itxiera konfirmo dozku. Kandi taldeak dio Bergarako lantegiak ez duela dirurik ematen. Karga vertikaleko garbigailu bat egiteko kostua produktua saltzen den prezioaren gaineti dagoela. Horregatik produzioa Txinara eramango dute eta Bergarako 150 langileak kaleratzeko prozesua martxan jarri dute. Esaten dabe, kompetitiboak ez garela. Kompetitibitate falta dagoela hemen ez dela Asian dauken kompetitibitatea, ez daukagula eta erabaki dabe